Kaixo denoi, gaurkoan pixel arta egiten ikasiko duzue, bai? Pixel arta da forma errex bat, marrazteko, batez ere bideo jokuen mundutik handatorren arte mota bat dela esan daiteke. Garai batean ordenagailuak mugatuak zeudelako eta ezin zituzten erresoluzioa handiko irudiak ezin zituzten erakutsi. Nik pertsonalki pixel arta gomendatzen dut, hori, bideo joku azkar bat egiteko, bideo joku txiki bat egiteko, forma errex bat izan daiteke, eta bueno, hortaz gain, estilo artistiko moduan, oso polita da, zatikan, bueno, da estilo nahiko nostalgiko bat, eta nahiko atsegina egiten zait personalki, bitzat, bai? Gaurkoan, erabiliko dugu Krita izeneko programa, bai? Pantailan ikusten duzute, webgunea ereki dut, Kritaren webgunea. Beste programak ere erabili daitezke, inungo arazorik gabe pixel arte egiteko, Photoshop da ezagunenetariko bat, doakoen edo irekien artean GIMP izango da seguraski ezagunena, baina Krita azken urtetan oso asko zabaldu da, estudiotan erabiltzen da, artista askok erabiltzen dute, balio du bai ilustrazioak egiteko, animazioak egiteko, pixel arte egiteko, bai, argazkiekin lana egiteko, gauza askotarako balio du, eta gauri, gainera doakoa da eta irekia da, bai? Programa irekitzen dugunean, agertuko zaigu, ea nahi dugun, artxibo berri bat egin, edo egindako bat ereki, bai? Hemen ikusten dira, nik lehenago egindako lan batzuk. Harriko dugu berria, bai? Nik dagat gazteleraz, hemen jartzen du nuevo archivo, ingelesez jartzen bauzute, new archive, eta euskera zagian ere badago, bai, irekia delako. Bale, pixel artaren oinarri bat, da, pixelak ederki ikusi behar direla, bai, orduan, pixelak egingo ditugu nahiko handiak, esan nahi dudana da, marraztuko dugun azalerak izango ditu pixel gutxi. Gero eta pixel gutxiago izan, irudia gero eta pixelatuagoa agertuko da. Berez bideojokoak egiterakoan, garrantzitsuena da, hasieran erabakitzea ze erresoluzioa edukiko duen jokoak. Hori oso pausu garrantzitsua da. Ari baldin bagara, besterik gabe marrazkia egiten, askatasuna eduki dezakegu. Badaude pixel art estilo desberdinak, izan daitekela, azkenean, zenbateko pixel kopurua dakan. Gero eta gutxiago, gero eta itxura primitiboago edukiko du, bai, bideojoku zar itxura gehiago izango du, eta gero eta pixel gehiago sartu, bideojoku modernoagoa emango du, bai. Nik egingo duan adaia agian zuzenean laukitxo bat jarri, bai, beste bideo batean, azalduko dugu agian, nola, bideo joku batean nola sartzen den egin dugun artea, bai? Baina oraingo zeingo dugu zerbait txiki xamarra. Bai, gauta bidez erresoluzioa 120 bider 120 pixel, bai? Egingo dut pertsonaia bat fondo txiki batekin, bai? Sortuko dut. Vale, eta hemen ikusten duzute karratu txuri bat, bai? Kontrolak, xaguaren gurpilarekin hurbildu eta urrundu. Xaguaren erdiko botoia klikatuz, bai, eskutxo agertzen da, eta horria mugitu dezaket. Orokorrean, marrazteko programaren batean ibili bat inbazarete lehenago, ezaguna ingo zaizue programa. Hemen eskubian, dagoeneko agertzen dira kapak. Kapa desberdinak eta programa honeko jakintxua da, eta dagoeneko daka prestatua background edo ondoko kapa bat, bai, txuria, eta gaineko kapa bat dela janik marrazteko prest. Kapen kontzeptua izango zen, ez dakit, animazioan erabiltzen bezala, edo imaginatuko dugu direla horri gardenak, bai, eta gero eta kapa gehiago jarri, kapa garden, kapa batean marrazten badu zerbait, eta gainean beste kapa bat sortzen badugu, kapa hasieran gardena izango da, bai? Kritak berez erekitzen dugunean, dakan pintzela, hemen, mira, eskubiko botoiarekin, bai, agertzen dira hemen dagoeneko pintzel batzuk. Erabiltzen badut, adiz, klikatuko tau, erabiltzen badut pintzel bat,
ikusten duzute, ba, bueno, marrazten du, bai, hemen dago tamaina, bai, koian, tamaina, hemen dago opazitatea, bai, da, zein darrakin marrazten duen. Hau, ez digu balio, honek berez pixel harta egiteko ez digu balio. Ikusten duzute ez dela perfektua, bai, nolabait, pixelaren, oza, pixel. Ikusten duzuten nolabait, pintzelaren alboetan, bai, difuminatu egiten duela, bai, eta hau, ez zaigu komeni. Hemen, herramienta, esan beharra dago, herramienta pakoitz hartua dakagula, borra goma ere, bai, nahi duguna, borratzeko. Borratuko dut, bale. Orduan, Krita, programa nahiko ondo dago, zeatikan, pixel arte egiteko, pintzela daka, bai, klikatuko dugu hemen, pintzelaren irudianez, baizik egitea, karratu txagoak dauen tokian, bai, klikatzen dugu, eta agertzen zaizkigu, programak dagoeneko dakartzan pintzel guztiak. Bai, ikustu zute pila bat ekartzitula, pintzel bakoitzaren barruan gero gainera aukera gehiago daude, internetetik ere jendeak sortutako pintzelak jatsi daitezke, sortu daitezke pintzelak ere, irudiekin, vektorekin, osea, daude aukera pila bat, bai? Guk gaurkoan behar duguna da, pixelak ikusten da, ez? Pixel art, pintzela. Bale. Klikatzen dugu eta ja dakagu prest. Aipatuan bezala hemen goian neurria dago, bai? Tamaina, bai? Gustu zute? Tamaina, hortxe. Bale, ba, nik ingo dut zoom bat eta kapa honetan bertan, hasiko naiz, ba, izaki bat marraztuko dut, bai? Ikustu zute hori, hemen opazitatearekin jolastu dezakezutela, bai? Eta pintzelaren neurriarekin. Neri pixel artea egiteko egia esan hori batekoa gustatzen zait, tamainua saiz edo batekoa jartzea. Bai, bueno, hasiera batean agian lodiagoa jarri dezakegu formak egiteko. Ba, hori hasiko naiz izaki bat marrazten edo pertsonaia bat, agian bideojoku baterako balio dezakeen zerbait edo ez, bai? Orduan hori hemen dakau kolorea. Gotolako silueta, siluetatxo bat. Gutxi gora bera, ari naiz. Egiten, izaki harraro bat egingo dut. Batzutan ondo dago, siluetarekin lan egitea, bai? Agian, agian, hau, handitzen, ba. Teklatuakin ere kombinatu daiteke, bai? Zera, neurriarena. Askotan pixel artean ondoago lehenengo egitea pertsonaiana hori ez, siruetak, ez? Ea funtzionatzen duen edo ez. Ja, bueno, marrazketako teoria azkenean aplikagarria da denera, bai? Erramienten artean, dakagu betiko potea, bai? Orokorrean, erramientak betikoak izango dira, bai? Dazkagu formak egitekoa, forma egitekoak, selekzioak, lientzoan txikitzekoa, objektuak mugitzekoa, bai, hau mugitzekoa. Esan beharra dakat ere, pixel arte egiteko ez dela behar bat ere arkatz digitala. Orain bertan ni xaguakin marrazten ari naiz, bai? Eta bai ni neu eta beste lagun batzuk aipatuta eta hori, pixel arte egiteko ez da komeni batzutan, egia esan, ez da komeni arkatza, bai? Hobeto da xaguarekin kontrol gehiago dakagu, bai? Batez ere erresoluzio baxu hauetan. Egia esan hori, kasu honetan ari naiz erresoluzio desenteko pertsonaia egiten ari naiz, bai? Egin dut, ah, merkatzen miratzea, neurriak... Hori, egin dut, 120 bider, 120, bai? Bideo joku bat egiterako garaian, adibidez interesgarria da pertsonaia karratu batean sartzea, bai? Eta animazio guztiak eremuaren barruan sartzea, bai? Baina hori beste egun baterako egin. Ingo dut, olako, bueno, arrai gizon, arrai emakumea edo munstro bat egin dut, segurazki, bai? Ba hori, adibidez, marra zuzenak egiteko, ez herramienta egin dezaket, horrela. Ah, ez dut esan, baina programa honetan, beste programa gehien txuenetan bezala, ez denetan. Atzerako pausua da, kontrol Z, bai? Beste gauzen artean ere, laburdura, bai? Pintzelaren laburdura, edo, bueno, shortcut, edo hotkey, edo
edo laburbidea da B, bai? Brush, beste programa askotan bezala. Eta adibidez kolorea, selekzioneko kolorea hautatu edo selekzionatzeko botoia edo laburbidea izango zen kasu honetan P, bai? Ikustu zute? Horla funtzionatzen duela, eta goneteke B eta P erabiltzen gelditu gabe. Komeni da, gero laburbideak, pos lehitu zute, nahi duzuten bezala editatu, bai? Hori da, iskat, aurreratu gau izango litzake. Ikustu zute, egin dut, biko zuzen bat, bai? Zuzenkia, edo, bueno, bai, zuzenkiak sortzen ditun erramintak. Zumarekin, bat pixelak ere ikusten dira. Hemen kapa berriak egiteko, oneri ematen zaila, bai? Orduan, agian, edituko diot oneri... oneri edituko diot, bat ez egiten itxasoa, bai? Itxasoa. Eta oneri... monstrua. Itxasoa kapan, ba, engot itxasoa, bai. Iru mitxabarra, nahi guzturako. Kaponetan, bai, hemen klikatuz, joango gara, kapak aldatuz, bai, guztu zuten nungoa zen lanean, bai. Oso tipikoa da, marrazkilari digital guztioi gertatzen zaiguna da, ba, egotea ordu erdi bat marrazten kapa batean da konturatzea okerreko kapan marrazten ari zera, bai. Oso katx tipikoa da. Hemen begiarekin, ba, kapa egiten duguna da erakutsi edo ezkutatu, bai?